Bueno, olako artizaua izan da, eta olako gauza bitxeak inda, bota, listo. Hortxen. Ezin jobe, hau eskutu egingo dut zituen, ez Oida. da inorrik ikusiko, bale? Eta, pentsatet esklusiboak izango, diala, edo lote handiak egiten dituzu, edo nola kudeatzen dituzu zure lanak? Normalian, ez da kolekzioa txikila izaten da. Igual 10 pieza, 15 pieza desberdin ditut, modelo desberdin, eta bakoitzetik, igual 5 nahi egiten ditut, asko ez hasieran. Gero, saltzen diren enean, egiten ditut. Azkenean nik egiten ditut eskuz, orduan, estok asko euki beharrean, gutxinaka egiten juten naiz. Azokak baino lehen egia da asko egiten ditu dala, eta gero, nola, ez tankadukatzen, etxian gordetzen ditut, urren arte. Eta gero, online dendan ere saltzen ditut. Eta esklusiboak direnak dira hori jendearentzat egiten ditudanak pertsonalizatuak. Beraien eskatzen, eta... Urrearekin, edo aliantzak nahi dituztenak, edo oroigarri bestela bitxieak eskatzen dizkidatenean, hoiegia esklusiboak dira klientearentzat. Vale, eta esklusiboetan, edo zer gauza inalda, oleku batzutan mugatzen zea, edo noaino inalda esklusibo hori? Bitxigintzan teknika desberdinak daude, orduan, eskatzen didatenaren arabera, teknika bat edo beste aukeratuko nuke. Bat da, argizarian forma ematea, dala eskultura bat egingo bazenu bezala, eta gero positibo, negatibo, fundizio teknika luze badago, eta bestea da, zuzenean metalarekin aritzea. Eta tanga, eta forma baten jutia, no? Orduan, niri proiektu bat edo aurkezten didatenean, nik erabakitzen dut, ze teknika erabili. Baina horrenen hori esan dezun argizaria, zitezu argizarien aurrena forma eman, gero ondarra jarri, gero hori pizakiteko erabiltzen da. Hori da. Horrela, nik tailerrean, pequeña eskala, nik bakarrik moldetxo batekin egiten dut, baina gero baitare daukat, beste Zaragozako bitxigile bat, fundizio handi bat daukana, eta ia gauza bat baino gehiago funditu behar direnean, berak egiten dit. Moldera maten dezu prestatuta, edo... Hori da. Eta molde horiek guztik artizauak zukiten dutzu argizarian ebai, edo aldain kontrol numerikokin ozenezekin edo egitea daudere bai? Egia da, impresion 3D-rekin, ordenagailuarekin diseinatu daitekela. Baina nik oraingoz eskuz egiten dut. Eskolan ikasi genuen, baina niri materialarekin kontaktu hori gustatzen zait. Orduan, proiektu bat oso zaila izango balitz, beste bitxigile bati bidaliko diot, ordenagailua lantzen duena. Eta behar kudeatzea, eta... Hori da. Hori da. Hor barkatu, geldikan utzizut, eta guain bota irina, bertara, lehen da bizi jarri dugu gutxikin, da ez dizut botatzeko esan, marakuian gainea zeatik, irina botatzen da horrean, moitzen aztegia eta dantzan gelditzea eta gero grumito gelditzea. Orduan, bertara bota, saiatu hor nazten horrekin, aber igual gutxi balin badao, hemendik goiarakada padreoa botako dituzu, baina gutxi bota, pastita batiteko, ulertzen? Eta gero pasta hori ja, grumito gabe da honian, orduan bai dena botako jo, bale? Orduan likidotxo bat, Bai, hori da, ikustezu nola egiten dan, ez da? Irina dana bota bihar diozu, neurtuta da bota. Bale. Eta zuk, nahiagozu bigarren teknika orduan, edo aurrenengoare bai gustatzen. Bine gustatzen zaizkit, Bai. Azkenean nik uste temporadak daudela baita ere, ez? Temporada batzutan gehiago gustatzen zai metalarekin zuzenean lan egitea, igual inspirazio iturria ere hori delako, ez? Geometrikoagoa, adibidez, edo volumen gutxiagorekin. Eta gero, volumenak eta formak nahi ditudanean, argizariaren teknikarekin hasten naiz lanean. Baina biak ditut guztoko. Zukalko zenian labana bat, urrezko labana bat, igual da, hola, ez da? Igual, hombre, garesti aterako litzaizuke, baina... Txiriarra nahi, oin txiriarra eta baina turriakin, bale? Hoi da, Egun aldiz merkio. Gero zingo zenuke garbitu, porque bestela bainua juningo zaio. Bai, hori nola da mantenimentua? Beti nik nera maikusiet, arginanoko, ontzitxotan, hautzontzitan, da bestetan txilarrantzako produktu berezi bat ematez, marroitu itendia, o bestu itendia, eta holako. Hori hola jarraitzen du, ezta? Hoi normala da. Azkenian da, zilarraren zahartze edo prozesu normala, ez? Oxigenoarekin kontaktuan. Bere erdoi puntxu bat esango genuke? Hori da, gero gure gorputzaren pH-arekin ere zerikusia du, edo laperlara juten direnak bainatzera ateratzen dira zilarrezko bitxiak gris beltzak daudela, hoi naturala da.
Azkenean nik askotan esaten dut, Ez bada hori jaten gezurreta esko dala. Karo, egia da jendeak uste duela, arropa ez bezala, bitxiak ez direla garbitu behar, baina bitxiak garbitu behar dira. Azkenean, izer ditzen ditugu, zuketzen nuke pasako hilabete kamiseta garbitu gabe. Hau berdin. Bitxiak garbitu egin behar dira baita, ere. Orduan, karo, jendia jaztu ite zaio. Gero beste trukotxo badao, bandejantzat eta ez, baina bitxientzat ezabagoma. Nola? Zikintzan danean, ezabagoma pasa... Ez zer da hori ez da? Borragoma. Borragoma. Eta ezabatu iten da, garbitu iten da. Ordu nik askoi esaten diet, borragoma pasatzeko piezen arabera, katea igual azkenian fina da eta hobe borragoma ez erabiltzea, ez da? Baina eraztunetan, brazaletetan daulakotan, borragoma pasata, garbitu egiten da. Ona. Eta, adibidez, gero... burnillakin o beste dozein materialekin ez dituzu erabiltzen, ez da? Ez. Hiru materialoik erabiltzen. Hori da. Latoia eta kobrea ere bada eskolan erakutsi ziguten. Baina gero erabileran azkenean, ez dira hain metal, hain beste balio duten metalak, ez? Eta behin lan hori hartzezula eta hainbesteako dala, baina ezu luzaroko izatea lan hori. Hori da, eta gainera metal honekin lan egitea gozada bada. Nik urrearekin beti lan egin izango, posible aukera eukiko banu, beti urrearekin egingo nuke lan. Baina... Bai, beti ez da, oain beste diru patzeko urria. Oixe. Eta gero eta gutxillo guain esan desun bezala, ingarezti da hola, ez da? Oixe. Bueno, eta gero esan dezu taier... Botako dio Joseba, segundu bat? Bai, oso ondo, ja elkartu ezu, bez? Bai, ez? Guain oso ondo, guain behitu, dena bertara botako zu, eta dena berri ondo naztu dena, bale? Perfecto. Eta, eta gero ingo deuna da, iragazita bota hau bertara, dena ondo naztu berrize, eta gero zutara bueltan jarri, eta ja mantxo loditu arte, bale? Ja, natila batzuk bezala esan den, baina nola irina dakan, pixkat izangoa krema pastelera bezala. Ez du kuidoikan irekitia, zeatikan ez da moztuko. Natilaz batzuk ite deunian, bakarrega gorringo azukre eta esnia. Orduan, irekitean badu, moztu ite da. Hemen pixkat trampitein deu, eta hola errexako bateako zaigu. Ongo izutena da, hemen jarri, eta zandakoa guain. Iragatzia guztia bertara, eta gero, hor dana gedatzen da ondo naztuta, honea bota. Hartu mingaina. Harrapatzeko dena leku guztietatik ondo. Ez zerrez galtzen. Bueno, eta gero, eharra irutu zeitena da, nola norbaitek nahi badu bere bitxi batin, zugan ahun, eta zurekin elkarlanian kudeatu aldula bitxi hori, ez da? Hori da. Nola iten da hoi, nola iten dezuela noi? Batzuetan aukera dago nik metala jartzea. Ez dutelako beraiek metalik, eta nik jartzen dut metala, eta nik erakusten dizkiet, egin beharreko pausuak, ez? Azkenean, nik uste bitxigintza, askotan tailerrak egon direla izkutuan, ez da? Osa, ez ditugu ikusi bitxigileak lanean, eta iruditzen zaigu, duten prezioagatik eta zaila izan behar dela. Baina, nik askotan esaten dut, zeramika... Trukoak ez eakusteko? Igual bai, baina azkenean da, beste dozein tailerreta jutea bezala, ez? Zeramikara, edo jostera, edo... Azkenean irakasle bat baldin badaukazu, edo gidari bat baldin badaukazu, erramintak eta tresnak eskura baldin badituzu, edo zein da bitxi erres bat edo zentzilo bat egiteko kapaz, ez? Zuk usten zueltun garantzitsuena materiala aukitzia ona, eta... Eta gidari bat. Eta gidari bat, ja. Hori da, edo ez dizute esango, bitxi zailak egiteko kapaza izango geranik ikastarotxo batekin, ez? Baina ja esku hartzen jun, eta... Hori da, eta aliantzak ere adibidez, oso pieza erresak dira, ez? Ez dira oso komplikatuak izaten. Orduan, aliantzak ez, baina aliantzak bai. Hoi da, baina... Segun hundik hanbeitzezun ez tan komplikatua. Produktu fisikoa ez da hain zaila, ez? Orduan horregatik jende asko harritu egiten da, ez? Tailerrera sartzen denean esaten dit, kapaza izango alnaiz. Eta gero ateratzen direnean esaten dute, bitxi denda bateko bitxi bat dirudi, ez? Azkenean hori da, baina norbeak indakoa beste xarma bat euki behar du, ez da? Zalantzari gabe. Bikote asko, kasu askotan adibidez, mutil bat dagoenean bikotean, ez du eraztuna eraman nahi hasiera batean, ez? Bueno, eta gero, berak egin duenean,
ateratzen denean, ja estrenatu nahi du. Ja. Ja, oso desberdina da. Dendan erosi, igual, eluke inoiz jantziko aliantza, baina berak eginda eta prozesuan parte hartu izan horreken ondorioz edo, gero ja, eraztunak jantzi egiten dute, problemi gabe. Zukaldian berdina gertatzea, eta horregatik da garrantzitsua umek eta familiko eta laguntzia, porque geho, laguntzen bazuta egon baseatata, geho, martilak bajanin berdiak. Norbeak inditunak ez da? Hoixe. Hori da. Bueno, hoi da, guain bertara bota, ja iragatzita da, oso ondo, mingainak harrapatu hor da ondena. Mingainen zetara eaman ditela, ez da? Bai, hemen da kasu. Hoi da. Harrapatu dena ondo, bertara bota, eta bueltaka, lo ditun bihar deu.